Goizeko 8:05 gutxi, pronostikoak betez, 22:13 irabazi zion atzo Jon Ander Peñak Iker Larrazabali, Sestaoko Las Llanas pilotalekuan jokatutako lauterdiko San Fermin torneoko final laurdenetako lehen norgehiagokan gogora ezagun batetik Jon Ander Peñarentzat lehen partida izan zela atzokoa, joan den urtean txapeldun izan zen eta horren ondorio zuzenean final laurdenetan sartzeko beta eman dio horrek, eta bestetik berriz Iker Larrazabalek Beñat Zubizaretari irabazi zion joan den astean Muskizen, eta horregatik atzoko egunez Jon Ander Peñaren aurka jokatzeko aukera eduki zuen. Hasiera oso berdindua joan zen, bi pilotariak elkarri eskura jokatzen ikusi genituen, baina abiadurarekin eta zentzuarekin. Aipagarria, batez ere, Larrazabalek sakeak txokotik ateratzeko autua egin zuela, eta hori apur bat ondoren larrutik ordaindu zuen, ez? Horrela arriskatzea badakigu, Jon Ander Peña naiz eta eskuina izan, eskuinez sakatu, behar bada defensarako eta eskuina ez duela ezkerra bezain ona, edo eskuinez zabalaldetik eta ez duela ezkerrez botez egin dezake mina egin, eta hori ekiditeko berez estrategia edo taktika ona izan zitekeen Larrazabalena, baina zenbaitetan akats larriak nabarmenak egin zituen, eta Peña ere ongi ikusi genuen, baina baita Larrazabal ere, hor boleaz eta eman egiten dio, hori jakina, profesionaletanik ez nuke esango honekainako abiadurako bolea inor duenik, honekainako indarra ematen dionik, inondik inora ere. Baina Peñak ongi eutsi zion Larrazabalek zenbaitetan ezarritako erritmoari, eta batez ere Larrazabal motzean ikusi genuen atzo ongi, Hor ezkerrez eta tarteka besoak akotuta pilota zabaltzen zuen, pilota zabalera joaten zenean hor, Peñari lan handiak ematen zizkion, eta amaikana berdindu zuten, lehen zati berdindua, erritmoa altuan jokatuta, eta zenbait tanto ere gogorrak izan ziren bereziki, eta hori ere ondoren bigarren zatian horrek nik uste erasana izan zuela, Behar bada Peña hobeto iritsi zen, fisikoki, 12 eta 11 aurretik iritsi zen Tolosako aurrelaria, eta ondoren 18 eta 12 zuzenean joan zen. Bigarren zati ikusgarria jokatu zuen Jon Ander Peñak, baina hor une garrantzitsu bat egon zen, une oso garrantzitsu bat. 12 eta 13 jarri zen Larrazabal, hurbildu zen, baina sakez falta egin zuen, eta horrek ja partidatik erabat kanpo utzi zuen, eta aldiz Peña are gehiago hasi zuen horrek, eta gerora ez zion jokoaren ekimena edukitzeko aukera txikiena ere utzi, eta aipagarria baita ere Peñak bigarren zatian, bi gauza aipatuko nituzke Peñarenak bigarren zatian. Batetik, Larrazabali ez ziola inondik inora ere, eta hemen egon zen gako nagusia, bestela min gehiago egin eta aurrera erabakitasunez joan izan balitz, behar bada tanto gehiago egingo zituzke, baina ez zion aukerarik txikiena ere utzi bolea sartzeko, eta hor asmatu zuen Tolosako aurrelariak, eta bestetik 15 eta 12ko tantoan eduki zuen defentsa aparta izan zen, aparta, alde batera eta bestera mugitu zuen Larrazabalek, ongi mugitu ere, baina denak eraman zituen Peñak, eta azkenerako tantoa bereganatu, eta 18 eta 12 aurreratu zen bigarren etenaldira, jada Larrazabal partidatik irtenda zegoen, saiatzen zen modu batera eta bestera, baina Peñak gehiago izaten zen, tantoaren ekimena lortzen zuenean ere arrisku gehiago sortzen zuen, eta azkenerako aipatu moduan 22 eta 13 amaitu zen norgehiagoka, ez zion buelta ematerik izan Iker Larrazabaleke horri, eta honen bestez Jon Ander Peña berriro ere lauterdiko San Fermin torneoko finalerdietan izango da, azken bi edizioetan finala jokatu du Tolosako aurrelariak, orain 2 urte 2024ean Jokin Altunaren aurka galdu zuen Nafarroa Arenan finala, baina esate baterako Unai Laso bezalako aurkari gogor bat kanporatu ostean, joan den urtean ere finalean sartzea lortu zuen, eta kasu honetan joan den urtean irabazi egin zion Javi Zabalari, eta aurten ere atzo ikusi zen
horre egon nahi duela eta horre egoteko favoritoetako bat badela zalantzari gabe. Maila aparta eman baitzuen Tolosako aurrelariak, eta aipagarria baita ere lehiakorra dela. Beti azken urteetan behintzat txapelketaren edo udako fase honetara beti puntu-puntuan iristen da peña. Gustatzen zaio, txapelketa hau beretzat ere aproposa da, ez? Partida bat irabazi eta jada hurrengo fasera jauzi egiten baituzu, eta gogotik ospatu zuen, gogotik ospatzekoa baitzen, hirugarren urte zor finalerdietan egotea. Donostiako Atano hirugarrenean jokatuko dituzte bi finalerdia datorren ostiralean, eta bertan aurkari nor izango duen gaur jakingo du, kasu honetan, Erik Jakak eta Unai Lasok Gernikako Santanape pilotalekuan jokatuko duten Baikoren adarreko final laurdenetako beste norgehiagokan. Ea nork irabazten duen, partida horren analisi ere izango duzue. Eta, Laso irtengo da, hasiera batean mintzat favorito. Gogoratu eraz, Peñako 22, Larrazabalek 13, Sestaon.